Haize osatu zuen atzo Imanol Alesonek marea urdinaren aldeko urolako itzulia erronka. 23 ordu eta erdi pasatxotan bete zuen azkoitiarrak 140 kilometroko ibilbidea. Txalo artean hartu zuten korrikalaria Baldaplazan elkartutakoek. Batzuekin da besteekin berriketan egin, urolako itzuliaren esperientzia motxean azaldu eta ia 24 ordu horietan ondoan izan zituen lagunei eskerrak eman zizkien Alesonek. Atzoko itzordurako espreski prestatutako txapelarekin eskertu zuten, besteak beste, marea urdinakoek Azkoitiko kirolariak elkartearen alde egindako ahalegina. Bueno, esperientzia oso ondo, izan da, suerti eukidu Imanolek, laguntzi eukidula ibilbide guztien, ez da bakarrik momentu aldeare, eta bueno, Angeli eskerrak, bera nahi eskerrak, eukidu korresponsal bat de lujo, bi aldizkigun argazkile, bideoek, kronikak, eta bueno, geuk publika izan ditugu Instagramen, eta gure sare sozialetan, eta hola, bueno, eskenien lortu duguna da, bizibilidade pixkete ematie, ekintza honekin, marea urdina eta listasun funtzionadaken personaik. Guretzako gauza ondile da, edo zein hemen herriko lagun bat, olako gauz bat animatzi eitea, gure alde, guretzako lujoa da, lujoa da, esan duen bezala hiltzek, bizibilidade emategu eta, ez dakit, emategu inderra baita, geurire ikusti jendiek, bertako jendie, gurekin daola eta laguntzeko prest daola, ez? Ondo, oso ondo. Azkenin, ni papelan gaininen ditun denbora kumplidu indie, dan oso ondo atea da, eta orduan oso ondo. Ez du pegei gezkiztu ezer erten da, ondo. Ondo aionez. Danetik eukideu. Porque gabien lehenengo egu aizie, hasieran. Gero kristona aizi zen alturatan, eta hemen bukaeran handu txitziar azpizen txingorra bota du. Eta gero atza eguzkia atea da, eta danetik egin du. Baina korrika ibiltzeko oso ona, temperatura mundiala zagon, eta aitzegi ez da, bustin geha, baina, sin maz, hori ez da zerre. Kilometro bat ende bakarrikan, neu bakarrikan. Bestela beti egide bat eman laguntzen, da hori kriston apoia da. Ezbenin bakarrikan jun albuan, gaina Zumeiko kilometro askotan, 2 lagun eta 3 egide ditut, eta orduan oso ondo. Alde hortatik gaina guztia, jendea laguntzeko edo hau honen marea urdinaren ahotsa ateatzeko prest dagoela, eta anima gotia da. Gu egunero bizitzen duenak ez gara akordatzen, gauza hauekin, baina marea urdinaren kontatu beti honez, eta orduan ikusti den marea urdina egunero zelan egiten den inklusioaren alde, eta familiar horiek etxean pairatze azkenien, eta behar egiten den lan hori, nahi irutzezat, ni ez da gauzien munitzen hori egiteko, baina behar egiten dena, ez da txalotzea lagarre geratzea, eta jarretu ez ebela, eta beste dauna aldeuna apoia, eta inklusioa ia dalontzat aiatzean. Eta beste planik bai buruan, Hombre, plana beti gote, baina ez da egit, plan hau aspaldekin hau genuen, hasieran esan nuen bezala, nola bira liburuan 1987 intzan, liburuzka bat atea zen, 5 etapatan egiteko. Beti egite kontinuo edo jarraian egiteko gelditu gabe. Eta aukera ikusi nun, aritzekin kontantua jarri nintzen, hau dena lehau genuen, eta ondo atea da, eta ondo gezki atea bazan pena hartuko genuen, baina ondo atatako ondo kontatzen dugu eta guztua. Nekaltzean. Bizke hombre. Zazoi haukezu, Zure entrenatzen bazu? Nik ez. Hori nire zure dain gutxi biltzen nintzen, baina gero edade bat eta jatzari entrenatzen bazu, hiliko zea. Bazo nahi dezu, Xaxeu naiz, ez da egit.